Sugarri asko egotea, zer erre asko egotea, eta erretzeko aukera ona egotea edo umetate gitxi izatea. Era desberdin askotan, segun eta zenbatero dauen zutie, ze intensidadegaz edo ze indarregaz dauen zute hori, zenbateko azaleran dauen, sortuko dauen eragine desberdin izango da. Dauen arazu da, gero eta sugarri gehiago dauela, eta gero eta eguraldi baldintza ziku hauek edo hobi hauek, ezta, zute hori sortzeko, orduen zutiek homogeneizetan dabiz gorantzaz, handixe hauek die eta injartzu hauek die. Esan duzen variabilitan, ezta, sugarri eta sugarri horren egoera, ezta, humedade aldetik, gure esku hartzie batez bedau ze kopuruten egongo den sugarri hori, bale? Osea, hori da azken baten paisaiaren kudaketa bat. Zenbat sugarri sortuko duen paisai horretan eta sartuko duen sugarri horren distribuzioa edo banaketa zelako izango den. Azalera handi baten egongo badan, edo zati txikitsutan egongo badan, nazte borrazte bat egongo badan gora eta bera edo banandut egongo badan goizen dauena eta behien dauena, da hor jokatu genke, eta hori azken batin da kudaketa. Gure landen kudaketa, gure basuen kudaketa, hor dago esku hartzie pertsonena eta hori da horrekin bihotzau, baina justo kontrako egoera baten gauz. Momentu honetan, gizartien kaletartzi dalata, hori gero eta gitxia lantzen duen kontua da. Bai, azken baten da, bai aurrezteko, ez daiten gertatu edo gertatzen da nien, bere horreri aurre itxeko errezau izan daiten, bizitarako errezeta bardin da. Erregai gitxia egon daitela eta dauen hori kontrolao egon daitela. Eta hor, paisaia kudeatzie, erregaixe kudeatzie izango litzeke soluzioa edo irten bidea. Eta hori da apur bat galtzen gabizena, hori da alboratzen gabizena, eta hori da berreskuratu beharko gonkera. Oson dizuez, ez da bakarrik zer erretan dan, hanbarek eta bai, errete horrek osteko eragin dekon, ezta? Adibidez, egon algara material bat galtzen, adibidez, baso bat erretan bada, baso horrek eskainiko leuken egurre galtzen gabiz, batetik, baina gero bestetik, bai, karbonu atmosferara emitetan gabiz, eta horrek negutegi efektu bat sortuko esku, eta horren ostetik klimaldaketi areagotu ingo da, eta hor katia da, komenigarri estan katia da bat sortuko jaku, hori dan arazo hori guztizu dugu gonke. Baina gero zut horrek handixe badie, da zut horrek oso injertzu badie, ikusi azkenengo urtietan ez da zer gertatzen adibidez, Nueva Yorken Kanadako zutiekaz, lanik ilundu egin den, bat-bateko baten egon da egun bat lainopien edo ke hartien tapute egon dana, edo Kalifornian, San Francisco bebai zutiek eta egon zen izlanik ke arazuk eta egon ziren, Australian bebai kei arnazti gaitik osasun arazuek sortu die, zute batek uste ez dugu zen beste eragin batzuk bebai sortu.